Natalia Rekarte naiz, eta Dona Maria Gaztelu herriko herriarengatik taldearen izenean heldu naiz. Alkate bezala presentatzen naiz. Guk aukeratu dugun izena, guretzat aukeratu dugun izena lehenagotik dago. Baitu ja, 20 piko urte herrian izen honekin lanin dabiltzila, eta pentsatu dugu horrek errespeto bat eta bere indarra ere duela, eta gainera herriarengatik izenakin azkenin dena enfokatzen dugu, ez? Jendia, etxeak, izaten aritugun zerbitzuak, mendiak, urak, herriak dena sartzen du, ez? Herria hitzak. Eta batez ere hori, aintzinetik egon direnak eta daudenak pixkote zaunitza errespetatuz. Gure proposamena garbi izan dugu hasieratiken egin nahi duguna da, lehenbiziko egin nahi izan duguna da talde potente bat sortu, implikazioarekin eta ardurakin eta konpromisoarekin batez ere. Ikusten duguna Dona Marin, ni Dona Mari zariko naiz, ez? Edo ari naiz, orduan, Dona Marin behar dena da jendia lan egiteko. Adarra hauniz ditu, herria ongi eramateko lan handia dago, eta ezinbestekoa da jendea konpromiso batekin sartzea, ez? Udalan lan egiteko. Ez da aski bileratara joan edo gauzak erabakitzea baizik eta lan egin behar dugu. Azkenin herri txiki dire, rekurso gutxitugu, eta rekurso bat gu gara, ez? Eta orduan argi dugu hori beharrezkoa dela, eta zer egin nahi dugun, hasieratiken daudenak, martxan dauden lan guzik eta aurrekoak zabaldu dituzten ate guzik hori ongi hartu, martxan jarri behar direnak eta jarriak daudenak ongi bukatu, eta ondotik planteatuko ditugu ja gure aldetik burutan ditugun mejora horiek eta aurrerapen horiek, ez? Mio, printzipioz lehenbiziko ongi hartu dagona. Dona Marin egiarran etxe bizitza dela eta nahiko kompleto dago. Inguruko herriak ikusita, Dona Marik bentaja bat edo ez dakit, zerbait ongi egin izanen dugu eta egin izanen dute aurrekoak ere, baina etxe bizitza gutxi dago utzik. Izaten aldire bizpairu salgai eta bihatz hauekin kontatzen aldire hutsa daudenak, baina badute bere nagusi eta manteintzen dire etxe horiek, ez? Gazteria gehiena herrian gelditu da, eta orduan batzuk etxe bizitzak egin eta beste batzuk ere egintutenak dire dauden herriko etxe handi horiek moldatu eta sabaia zena lehenago hortan itxiak egin, eta orduan alde hortatik ez dugu arazoriken. Alrebez, igual arazo izanen zen orain jendik segitzeko herrin gelditzen, etxe bizitza gehiago izatea, ez? Mino utzik ez, egiarran hortan ongi dago, agitza ongi dago herria. Zaborrak oainiken haunitz ikasi barra dugu, bai? Ongi reziklatzen, nik uste hor landu behar dugun, eta hori bueltaka ibili gara ere, lana badagola horrez, lehenbiziko ongi ikasi behar dugu eta ongi erakutsi behar dugu. Oraindik hauniz falta zaigu zaborraldetiken ongi berestea zaborrak, eta ez da zaborra bakarrik basurera botatzen ditugun gauzak, baizik eta desaguetara botatzen ditugun gauzak, azkenin depuradorak daude desastre bat, agertzen diran imaginatzen ez ditugun gauzak, hori dena azkenin redukatu behar dugu jendia, redukatu behar gara, ongi ikasi eta hori ongi erakutsi ere, badago lana hor. Bueno, Janak, Zabalak, Dona Marin,
Donamarik duna da lurrazalera agitza handia. Ia 24 kilometro karratu. Osea, agitza handia da. Konparaketa bat egiteko Donestebek 8.000 eta piko, guk 23 eta kasi 24 kilometro karratu dire. Agitza handia du Donamarik. Muga ere azkenin, Ultzamakin, Baztanekin, Legasa, Urroz, hartzen ditu Donestebe, hartzen ditu, herri honitz eska agizabala da, orduan lan handia dauke horrek. Lan handia dauke eta gerota komplikatugoa ere, lehenago diru sarrera garrantzitsua izan du da Donamari herrian mendiak direla eta mendiak, eiza ere mendietan sartzen da, azkenin mendin gestioa da ere bai, ditugun txabola guziak, eizarako puesto guziak, pistak, bidik, badago lan pila bat hor. Eta aldaketa bat behar dula argi dago, situazio aldatu delokoz, ez? Lehen diru sarrera handia zegoen, gero eta gutxigo dago, bai mendin dago negurra saltzeagatiken, eta baita ere eiza dela, eta ez, hori amnitz bajatu da, eta bueno, hori aldatzen ari da eta guk ere aldatu behar dugu. Orduan, hor buelta bat emamartzaio ze moduko gestioa eta nola landu hori, ez? Nekazaritza Donamarin inguru guzin bezala haunitz jetxi da. Nekazari bezala bizi dena gutxi dago. Baditugu, garrantzitsuak, hor da, baditugu bi granja potente, bat Ardina, bertzi Abellana, eta badaude bertze granja batzuk ere, azindakin bizi direnak. Mino haunitz bajatu da, situazio komplikatua da, eta nik uste hor ere laguntu behar den, ez, hori, azkenin gure inguru guzia, belagi guzik, mendiak, ez da bakarri belagia, mendiak ere, ja gero eta jende gutxiko bigaltzen ditu ardik mendira, hori txarra da mendindoko ere, mendin zemat eta ardi gehiago eta zinda gehiago ibili udan ere, azkenin horrek ere mantentzen laguntzen gaitu, ez? Orduan, hor, ez dago gure esku bakarriken hor, gobernu aldetiken ere, buelta handi emamarko litzaioke, beti izanen da gure esku zerbait egiten alduguna. Turismoa, turismoa Donamari nahiko aparte daukugu. Eta turismoan ikusten da, ez Donamari bakarrik, baizik eta inguru guzin haunitz landu behar dugula, haunitz ikasi barra dugula, eta etorkizunean dugun apaxurik handina, apaxua edo ez dakit nola erran, ez? Indarrik handina izaten aldela. Hortan lan handia dago ere. Gainera Donamari den herria izanta, herri agiz polita, agiz ongi kuidatua. Orain dago nahiko hola, baina buelta bat emamartzaio eta lehenago izan denara bueltatuko gara. Hor dugu jauregia, Eliza, mendiak, baditugu ibilbide agiz politak, hor pasatu behar du Europatik ere badago bide bat martxan dagona hor herritik pasatzen dena. Martxan jarri behar da, eta hor badugu potentzial handia. Konforme, bai, nik uste dut hor dagona errespetatu behar dela, eta hor dagonari lagundu behar zaiola. Nobasake, kanpun gaudenak ez dira konturatzen eta gure biziarekin segitzen dugu eta pentsatzen dugu, edo ez pentsatu. Bakarrik nola sartu den hor udalan jendia, jazta, beraiek egin behar dute, ez? Nik uste horrek ere aldatu behar duen zeren. Gaur egun dugun situazioa, udaletan sartzen garen jende guztia, langilea garela, hortik aparte gure lana dugula. Orduan, sakrifizio handi bat da bertze mundu guzindoko gauzak egitea. Zen azkenin, denbora denak dugu berdina. Hor dago, zure kriterioa zertan, erabili nahi duzun denbora hori. Guk aukeratu dugu momentu enten, adibidez, udalan egotea, ez? Udalaren gatik, herriaren gatik lan egitea.
gogoa unitzekin gainera, baina hori errespetatu behar da, eta jendik aportatu beharko genuke gehiago, zen ni ere orain momentu honetan ez nago barrenik, nago kanpon. Orduan, errespetatu behar da, aurrekok egin duten lana, batzutan azertu izanen dute zurekin edo ez, baina beraien denbora sakrifikatu dute herriarengatik. Eta orduan, konten bai, gauz gehiago egiten aldirela, bertze modu batin, nik uste dut ere, baietz, baino jendea egonta. Beraiek ere, beraien arazoak izan zeintuzte, eta izan txuzte gainera. Eta, pues hori, herri batek dakarren lan guzikin, ez diraietu dena egitera. Proiektu pila bat gelditu zaizkiote bidin ere, eta hori beraiek onartzen dute. Orduan, bueno, mi hor egon dire eta haiz konforme gainera beraiekin. Herriaren beharrak, behar urgente bezala, Dona Maria, haina handia izatekin, Dona Mari batxu, 5 auzo, gehi hor dago Gaztelu ere, herria bezala, bakotxak badu bere ur-depositoa, adibidez. Karo, ur-depositu horiek azkenin daude mazala, urte pilo bat daramazkite, eta hori urgentena hori izanen da. Berritu beharrak eta berritzeko denboran ere kontutan izan behar dugu kanbio klimatikoa dela, heldu den egoera heldu dela eta berrikuntza horiek egiteko denboran kontutan izan behar ditugunak. Prestatu behar dugu heldu denara, ez dela, hartu deposito bat, konpondu behar dugu depositoa, pinpan, ez gauzak bertze modu batin egiten ikasi behar dugu, aurrekoak, gure aurretik daudenak ari dire, eta guk bidi hortan segitu beharko dugu, ez? Eta, bueno, aldatu bertzela, aldatzekorik, nik uste dut, egin behar duguna da, momentu honetan adibidez, aurreko orain dagoen udalak hasi ditun lan guztiak hartu, daude, Dona Mariko ostatua berria egiten, frontoia konpontzen, badire bidigia proiektuan arreglatu behar direnak, badire mila historik, hasik edo hasi beharrak, eta hori ongi bideratu, ongi antolatu, eta hori dena aurrera eramatekin, herria aktualizatzen edo ez dakit nola erran aldatzen, ez? Egoera bezala aldatzen joan edo gutxinez bideratu hortara, ez? Herriaren ahulezia, jendia kostumbratu garela, bertzik guregatik lan egitera. Agiz komodoa gaude, oraingo generazio hau, lehen komentatu duten bezala, ez? Badago hor jende bat sartu den hau dalan eta, jazta, beraiek eginen dute egin barrekoa. Orduan, bai udalan eta bai arlo guzitan, gure bizitzako arlo guzitan. Agiz gutxi inplikatzen gara gauzetan eta horrek aldatu behar du. Aldatu behar du zeren azkenin denan ardura da herri batek funtzionatzea, kultur arloan lan egitea, euskara bultzatzea, hori denan ardura da, ez da udal baten ardura bakarrik. Udalak bai bideratzen alditu, baino jendiak gehiago inplikatu behar dugu. Eta hori, eta ondokuri erakutsi behar diegu ere, zerbait nahi bali maduzu, zuk parte hartu behar duzula hortan. Bertzela gauzak ez direla atetzen, hola, benga, hau nahi dut, hau atetzen da, edo hau sortzen da, ez. Eta horrek azkenin familia handi bat egiten du, herria, eta gauzak erabakitzeko denboran edo partekatzeko denboran eta hori dena erraxago izaten alda, ez? Orduan, nik uste hor aldaketa handia behar dugun guk jaurek. Gauden soziedadin edo ingurun, eta, bueno, kasu honetan gure herrian. Herritarren eta gure arteko lotura. Nik beti ikusi dut Dona Maria eta auzolana loturik zeudela. Eta azkeneko urteotan ikusten dutena da hori ere galtzen ari garela.
Eta hor, punto agiz garrantzitsua ikusten dut. Auzolana, baino auzolana dentako, ez auzolana, ala pista garbitzeko bakarrik, auzolana erran nahi dut, jendia juntatze hori eta ez hain hotzak izatea, zeren gero eta hotzuk ari gera bihurtzen jendia, gero eta gure gauza, gure bizia eta eta hor nik uste hasi behar dugun horrerire buelta ematen. Gero egia da Dona Marik ere izan ditu azkeneko urte pare hauetan ostatua itxia dago, eta hori, ostatu bat da, jan eta dan da dena ez, herri batin. Hori da eskusarik handina jendikin juntatzeko, jendikin ikusteko, pote bat hartzeko, edo ez dugu ostaturiken, orduan, klaro, hori orain obratan ari gara, obra hori bukatzekin subastatuko da, edo ikusiko dugu nola adjudikatu ostatu hori, eta horrek ja, pentsatzen dut, buelta bat emanen diola herriri ere, zeren egia da, Dona Maria den bazala izan ta, zeren, Dona Marik duna da, ez da, 400 eta piko biztanle, 450 eta piko biztanle. Ez gara ondun bizi gara 5-6 auzotan berexik. Osea, auzo bakotxa da herri txiki bat bezala. Orduan, elkar ikusteko eta elkar bizitzeko herri batin, azkenin behar duzu arrazoi bat, ez? Arrazoia izaten alda, edo zerran antolatu dela kulturaldetiken, edo besta bat antolatu dela, edo, mio ostatuk hori egiten du ere, juntatzen gaitu badugu nun juntatu, ez? Orduan hori ere falta dugu, orduan pentsatzen dut hori ere, martxan jaztekin hasiko garela ere gogo gehigokin eta venga, txintxatuz bat bertziri, ez? Zer momentu honetan hotza da. Historia hori ere, hotza da. Azkenin ikusten zuen jendia, gehiago karreteran guruzten zareliken herrian bertan baino. Zeren bakotxa gure auzun gaude. Ez dugu nun juntatu herrian bertan, orain dela urte pare bat arte. Udal akordioak, guk Dona Marien hasieran gu hasi ginelekin hautagaitza bat betetzen edo talde bat egiten, hasi ginen lan egin naizun jendia bilatzen. Joan gara talde hori egiten, baino talde hori egiten joan garen bazala, joan gara ikusten, gaude ok, baino gaudenak, izturin historia hori kontrolatzeko behar dugu izturi bat ere, joan garena da konpletatzen talde bat herriak ditun beharrakin. Badugu, Jose Miguel, kontrolatzen ditula agitzongi ur depositoak, hor beti salseatzen dabilena. Badakila, zertaz ari garen ur deposito bat, edo urari buruz ari garelekin solasin, ez? Igor, Izturia, Izturiko subastak direla, eta, mendiak, Josu, gauz bera, kulturaldetiken euskara zerbitzuri begira ere, edo zeinek egiten aldu, pixkot osatuz talde hori dauzkagun beharrandoko, ez? Eta orduan, orain ez dakigu, orain bertze talde bat baita, ez dakigu nola geldituko den hori. Baina garbi duguna ere da, osatzen den taldea osatutare, talde bat bakarra behar dula, osa naiz eta bitik etorri, eta denan artean egin beharreko lana dela. Bakoitzak ardura bat hartu behar dula, zeren aiztin erranduten bezala, denak dugu gure lana, denak dugu gure bizia, eta puskaz erraxago izanen zen denan artin eramatea. Eta horrela bai egiten aldela, bai mantentzen aldela herri bat martxan. Ez badugu egiten, eta 2 edo 3 artin gelditzen bada dena, horrek ezin du funtzionatu. Herri bat nahi balin badugu, eta bizirik nahi balin badugu, denak egin behar dugu lan, eta denak hartu behar dugu ardura bat. Xaloa Telebista, zure eskura.